Gabon pelotazaleok, Olazar txapelketa bere 34. edizioan iritsi da final aurrekoetara. Lautardiko mutilen mailan, badakigu, zeintzuk arituko diren azken partiduan, baina orain gauza gehiago dago erabakitzeko. Esate baterako, lautardiaren barruan eta emakumeen mailan zeintzuk izango diren urte bukaerako partida horretan. Hau, nobedadea da, Enrique Agirrebeitia, antolatzaile, eta, bueno... Gabon. Nobedadea da, baina nik uste dut garaiak erakusten duela, batzutan aldaketak egin behar direla. Bai, nobedadea, pasagan urtein hasi gintzen da, urten apur bat segitzeko antolatu hau Olazar lehengo emakumeen txapelketa. Lau pelotariaz, lauterdi barruen semifinalak eta finalak. Bai, lehengo urte oso berezia izan zen hemen ere, txapelketa egin ahal izan zen, baina, baldintza berezietan. Aurten gauzak orain arte ondo joan dira, eta polita izango litzateke gaurko bi partidak ederrak ateratzea, eta final dotoreak gilditzea, ezta? Nibek badut esperantza gaurko partidu bonak urtengo da. Leuterdi barruen bata bestein kontra sarri da izen ari eta beti egiten da partidua. Bizek aurrelarizek, sakau bizek egiten da ondo, aurrien jugadia eguela larrarte gehitxo egingo dugu, bai aldaik egin jar gehitxo jokatzen dut horrengo da jokua. Ikasi betinaz injer gehitxo ekonen favoritu eta hortik jungo da partidu. Bata biginikoa eta bestea dimakoa. Eta gero atzetik datorren partida ere, final aurrekoa binaka, bata eta izpuru batetik izango dira, eta Jorge Fernández eta iztu eta bestetik. Ikusi genituen duela asko ez Fernández eta iztu eta ezustekoa ematen ere, gaur ere irabazi nahi dienak pixkat egin behartu du pelotan. Gaur pareja, gaztie dira, oitute duzen adie, mata igezko txapelduna, da izpuru ez da pelotari nagusi, oin jokatzen da moruen bastante esperientzia duna. Da horre irabazteko gaztien ibedentot bastante bierleguko da, moral handia zetorko dit eta partidu ongo da, ez da izango erozelan irabazteko, irabazten bada. Gero izango dugu komentatzeko garaia, baina beldur pixkat emateik. Gazte hauek, iztu eta bat, ikaragarri jokatzen nahi da, gaur hemen bihar bestean hirugarrengoanan, hor arriskua egoten da ere hain gaztea izanik eskuek eta zirauteko. Hori eure ikusi bida, eta gero euren delegaduek eta bakotxak modua eta ikusten ju gauzak eta hori zertzi gatxe da. Indipendentot horrein mutil gaztioi apur bat partiduek apur bat separaua egun bi irurero jartia apur bat ardurutu biko ditzatikela bat emaz. Gaur pizarre etzibe beste batek eta horretar ezilik. Ez dut deure bakarrik kulpi botaten, hor dauz antolatzaia txapelketen ape delegadu pelota ezen gurazuk eta horre buelta hundize sartzen da, hor badauen bigarrain apur bat. Ikusiko dugu beraz, zer gertatzen den bi partida interesgarri hauetan, gogoratu datorren astean beste bi final aurreko izango ditugula. Gaur 8 ere, lehendabizi emakumeen mailako partida bat eskainiko dizuegu, eta gero atzetik binakako bigarren final aurrekoa. Beraz, iazte oso interesgarri ditugu aurretik gaurkoa eta gaur 8koa, eta gero, gogoratu, San Silvestre egunean, hau da, urteko azken egunean, finalak izango direla Zaldibarko Elizateko udal pilotalekuan. Kantxan ditugu pilotariak, Enrique, eta niri beti burura etortzen zaidan galdera. Asmatzea materialarekin erraza alda, oraindik bidea egiten ari den emakumeen mailako partida hauetan? Hor pelota mantzotxu glitxetu gozu hauek apur bat ondin eta hor apur bat erreza da, hor bestelekoa dutago moruen. Batai bizizio komendiziteako eta besti motel hauek.
Ni pentot bastante ondo biltzen direla. Claro, mutilek eta beti egiten da pelota gogorra, alde onditxe goten da sakin da, hanke hone pondo saketan da, bai honen saki, ezileik konparau, honen mate dizela eta mutilen mate dizela. Bai, hau segurazki hauek Zulaikaren pilotak ez da? Ez honek otero nadila pentot, honek beste bat izkatutzaz da Zulaikanak eta zeren nape. Bai, normalean arenak aritzen direlako, aritzen direlako jokatzen nioen. Beno, ea zer moduz moldatzen diren, gogoratuko dizuet, Miren Larrarte, gorriz arituko den pilotaria Gipuzkoarra dela, bidanikoa hain zuzen ere, eta Amaia Aldai berriz, Bizkaitarra Dimakoa. Eta ikusten duzuen bezala, lehendabiziko pilotak adatik antzematen da, pilotak errespeto pixkat baduela. Zarata oso bolita dauka, eta ibili asko ez da ibiliko, baina pilotan dotore egiteko moduan bai. Bai, boti bastante deko, nesketan usetu gauzendik bastante boti diko, bai, klar, zelan tietu ustaben egin pelota horako horreza guizetan da. Bueno, defentsa lana ere baloratu egin behar izaten da, eta bat eta huts, lehendabizikoa urdin izan da. Eta hortxe, elkarri neurria hartu nahirik lehendabiziko pilotaka da hauetan. Larrarte, Miren Larrarte, 19 urteko bidanitarra eta Amaia Aldai 21 urteko Dimarra. Hortxe aukera, Ormabikoa, eberki, badaki tanto bukatzen honek. Bai, tanto gogorren jago inguen, pelota askoku eta atzenien ondo ametut, Ormabizek jota, oso ondo ametut. Bai, eta bi tanto lortu ditu Amaia Aldaik eta biak oso politak, oso tanto politak izan dira. Ikusten da hauek ordu asko sartu dituztela pilotalekuan eta badakitela bai aurkariari min nola egin. Hortxe dauka aukera Aldaik berriz ere, erdira jo du, hori gainean da, atzera, Aldai txapa gainekoa, eutxi nola edo ala, Miren Larrartek. Goleaz, Sotamanoz, orain denbora izan du botera jartzeko, eta lekurik txarrenean jarri dio. Iruditzen zait, agindu, lehendabiziko tarte batean behintzat, Amaia Aldaik egingo duela. Kolpe gehiago du. Bai, kolpe gehiago dut, bizedi eurrin da bizena, bai, kolpe gehiago gitzera, nahi pentot abantaila hortik egongo da. Hau inko ikusik hau, beste pelota bat etaten da benien, saki hartzen da benien da, agar zelan reazioetan da benien. Bueno, ikusiko dugu. Lehen da bizi behintzat, horretarako tanto egin beharko du Miren Larrartek, eta orain arte oso aukera gutxi izan du egintzeko. Ezkerrantxo erdira, horreztu gurutzatu bat ere Bizkaitarrak, barruan luze oso ondo jarritakoa berriz ere, eta hor dauka aukera, eta hortik edozer gauza egin dezake. Zate baterako, botibolea, kanpora gota. Edozer gauza gutxi izan da. Hori edozer gauzen barrun sartzen da. Intenten bidea itxi eta ikusten zan urtetan da. Dena den, nik uste dut bere etsairik haundiena izan dela, denbora ikaragarri izan duela, pentsatzeko zer egin behar zuen. Hain izan da pilota arroa, hainbesteko denbora eman dio, gero bote
altu xamarra egin dio, berak uste zuena baino altuago segurazki, eta azkenean pilota kontrakantxara joan da. Estreinekoa Larrarterentzat, eta sakez ere, hause bere lehena. Izaki injerkitxitxo da junda, bai, koloka binjo ondo, eta joteko sasoien bastartuako eskerreko ormana, eta horreta zailera dut. Pilotak nolabait indarra galtzen duenean ezker hormara sartzen nahi dela, zeuk egin behar dio zuten, berak ez dizu bat ere laguntzen, eta... Hormi jogortuko sartu, eruitzen bero. Antzeko sakea, eta antzeko emaitza. Hau, errazagoa eramateko. Hau utze esalik ez izen da. Hau ez da izen sakien meditu bino, erutelien. Galdutakoa gehiago egindakoa baino, ez? Galdutako gehiago egindako bino. Bueno, eta aritu naiz esaten agintari izango genuela Amaia Aldai, eta hori esan, eta 3 tantu erreskan egin ditu Miren Larrartek. Hau, bazterrera. Engoen ondo erantzun dio. Dimakoak. Erne barruan izango zen, eta kolpea bota dio Larrartek. Baina nik uste dut Aldaik badakiela Larrarteri min horre egingo diola. Jatzen min gehiago itxotzala, eta Larrarte aidera juten da, apur bat mozteko. Baina ez da hori tatika hona dekon ze entrega itxotza bardin ja. Agian, barrutik zakea. Dimakoak zakea luze. Atzera, botea ia 4 kuadroan egin du, hortik erraz eraman Gipuzkoarrak, berriz ere toki berera. Dimakoak eskarrantxoa, barruan, eta gainera kolpea eman da, Ez duela utzi barruan goxo, baizik eta barruan indarra eman dio, eta... Ez barru join jau. Bai. Eukeruken goitxotik, da tanto izen da, eta nahiko izen da, zeko. Larrarte zabaleru zunda, eta gero bestik ez zulun itxera, nien buelta hartute zulora juti da, horreten poli duten da. Berriz ere barruan da. Amaia Aldai. Larrarte. Hor da Aldai berriz ere. Eta goian jarri atzean mantendu nahi du aurkaria. Hori pilotaka ederra da, bazterrera eta indarra emanez, botea 4 kuadrotik atzera egingo zuen, eta hau 4 kuadrota erdiko jokoa da, horrek esan nahi du, hemen ere luzatzeak asko balio duela. Oino, eskerri de 4 kuadron sartzeo iztot da ondo ikusten, nik gura bat etorri, poizubi hiru atzereua, deskumi askota gehiak endu. Denbora daukazulako hori egiteko. Denbora daukazut, eta gero entrega, eskerri de entregetatzen morun. Zakea luze, barruan ala ere, ederra du, Bizkaitarrak, ederra tanto. Nola gurutzatu dion, esker zeharra, eta pixkat eutxita golpeari gainera, pixkat besoa erabat libratu gabe, kakotuta bezala. Ondo botata. Oso ondo botata, bai. Claro, mutilek eta profesionalak ikusten bazauz, honen pelotin abiaduri eta dena, pelota besti gula ezilik konparau. Hone pegatuz gero eta hobeto jogatzen, eta gaztetatik datozen. Bai. Gainean tanto. Zakerreztu zelan... Bila nola joan den. Bila jund arrizgeguan erazulora. Hor alderaketak egitea gizonezkoen pilota eta emakumeenak ez dauka inongo zentzurik. Haiek mutilak 100 urte daramate jokatzen, eta emakumeak ere bat izan dira historian zehar. Reyes Azkoitia ez daukat urruti. Eta beste batzuk ere bai, zarragoak ere bai.
baina ibilbide ezberdinak dira eta prozesu ezberdinak. 8 eta 4 eta oraingoan ere eman egin dio eta neska honek ezkerrez pilota mugitu egiten du. Bai, da konfianza ikusten da, Donbekean be leuterdeko finala duke mugitzen da ikusten da jokun dauna. Bai, hoxe. Eira, hor, Zaidarki gurutzatu duen eta ze urrutik gelditu zaioen pilota hori, Amaia Aldairen pilota hori, Miren Larrarteri. Bolea, propio Zabalera. Berrez ere egintzeko moduan da Dimakoa. Txapa gainekoa, ez da ederra. Intentzio hundiz egindako errematea izan da hori ere. Hemen evoluzio bat egonda, bilakaera bat egonda, lehendabiziko partida haietan oso pelotako osoarekin jogatzen zuten eta grazia pixka falta ote zitzaion, iruditzen zait niri beste batek kontrakoa pentsa dezake eta respetagarria da, Baina niri iruditzen zait pilota honek zaratagatik eta pixkat ibiltzen delako beste grazia bat ematen diola partiduari. Bai, pelota bezepedi oin eskuz internetan dabizen eta eskutik urteniku. Da orduan jokatzen ben paletan itebenak eskure pasaute, pelota bidunaz. Da, klaro, paletan usaute buena eta buena iten, eskuz baiz iteben da, klaro, patak gero bestiek galdu arte segidu. Baina oina pelotan gehiago jokatzen da, eskerra Zabalera, Zulora eta Aide eta oina pelota gehiago iten dago orduan bina. Bai, azken bola honetan, zuen Mendizabal, da Ruiz, da haiek hasi zirenak batean eta bestean jokatzen, bai nazioarteko mailan, baita bertan ere, eta bueno, haiek bidea ireki zuten eta bueno, orain datozen gazte hauek, haiek baino gazteagoak, pilotari bikaina dira, haiek bezalaxe. Oin hone pino gaztiak datozenak hor, 14 urtekuek ondo datozenak, honek Europizte jokatzen danak, eta areko urte batzuta pelotan ondo ingo dabe. Zalantza hundirik gabe, 13 atxedena eskatu du Miren Larrartek, ikusita aurkariak ihes egiteko arriskua zuela, Lautanturena aldea partida erdikaldera iristen ari garen honetan, eta nik uste dut orain arte behintzat Larrarte baino hobeto ari dela Aldai. Hau da, ez da markagailuak erakusten duena agian aldea undixamarra da, baina hobeto ari da. Eta zeuretzen undixaz, konfiantza undixaz. Gehien da ondo urten da. Aide ezkerrantxo, bikaina. Bikaina benetan. Nola gurutzatu duen? Zelan junde pelotian eta ezkerrantxo eta zagaldeko arrastu hunde justo buena eta ondo arrizgeta. Bai. Oso ondo. Ez dudan ulertzen Enrique da sakearena. Barrutik aterata luze ateratzen dio, eta gero agian pentsatzen du, eta gehienetan asmatu, gero pilota hona etorreko zaiola errematerako, baina ez dakit, barrutik egindako sakeak beste min bat egiten du. Ez da ipazet egiten da, gero aire sartzeko aukeri egiteko gero. Ederra, hori ere eraman, barruan luze, ibili egin behar, hori ere eraman. Txostaren bila ez du asmatu, orain Aide, asko gurtzatutakoa, orain Aide hartzeko modukoa ez du hartu, eta hirugarrena Dotorea. Tanto latza ikusi dugu, tanto pikaina. Oso ondo jokatut, hirugantzu Zabalera eta oso politik usteko. Oso politia, bai. Oso, tanto Dotorea izan da, bai, batek jotako esker zehar horiek oso ondo indagoak izan direlako, baina baita Aldairen defentsa ere. Biedo hiri aldez betxatu dut, ez da llegatuko, eta llegatu eta eraman. Begira hor ere bebeian zela pilotan hor eraman duen, hor Aide hartzeko modukoa ia hobea zuen, baina bazekien zer egin behar zion urrengoan.
Oso tanto ederra izan da. Miren Larrarteren 5. hori. Berrez ere Aidearen bila. Aukera dauka bizkaitarrak. Hor pilotak arraroa jo du Botelazterran erantzun. Larrarte gutx. Aguts garbia izan da. Eta 6. Bidaniko pilotariarentzat. 6 egin ditu eta hauetatik 2. 2. eta 3. sakez lortu ditu Miren Larrartek. Aurrera doa aurkaria, Sotamano eraman. Barruan luze. Eta berriz jokatu behar du atentu. Ez dut behar duen bezala ikusi, kamara pare xamarrean nuen. Dana garbi ez dut ikusi, kamaratik ikusten bu. Bai, nik uste du baietz. Bai. Hor traba egin dio eta... Gorrixe bera, junda peloti janan eta bizen bitarate zartizako eta... Ez dut uste hor epaileek zalantza hundirik izango zutenik. Beraz, 6 eta 11. Berriz ere, Sotamanoz erantzuna, luzea, barruan, eta ezin eskerrez eraman. Erraza da esaten, baina hor Larrartek eskerreko gorma topatu behar duzakean. Bai, eskerreko gorma topatu ditut. Hola neurrera jutumako estantzin Zabalera sakau. Baina, horrek gauzak. Zabalera arrisku handia dauzka. Zabalerin arrastu dut da. Aldai oso konfianza, bai. Ondo ikusten da, Zalantzarik egin gabe joten da. Eta oraingoan ez da arrastora iritsi, beraz 7. Larrarterentzat, Amaia Aldairen hutsari esker. Fizikoki ere prestatuta daude, Pilota honekin segi egin behar da, eta... Honek hainbat partidu jokatzen da eta prestatu ez. Entrenamentu egin eta partidu behin bat jokatu. 7 eta 12. Zabalera... Entzun niozku esadik. Baina horrengoan ez da joan aurrera. Ez da joan aurrera. Ezkerrez, Zabaldu, Igerri egin dio. Ordu Aldaik berriz ere aukera. Ormabikoa, ederra, oso ondo jotakoa, eta gainera ezkerra Orma jota gero, frontiza jo duenean pilotak bera egin du. Ematen zuen, ultrakantxaran galduko zela, baina oso ondo sartu du barruan, eta ez tekite zuztean harrapatu duen Larrarte edo ez, baina Larrarte kosta egintzaio mugitzea hor. Ezkerrez modu jo dute, ezkerrez jo behin dugu, ezkerreko Ormara. Orma bizek. Aldai. Gainean da. Orain bolea, zederra. Bolea indartsua eta norabide egokia zuena. Eman egin dio. Aurreko koadruetan Larrarte besteko bestien bidurrik, Ondo manejetan dugu eidi eta danak. Pilota aldaketa dugu. Bakoitza bere pilotarekin jokatzen ari da. Aldetxu dugu pilotik, Larrartena moteltxu dugu da, Larrartek eurrin jokatzeko gomu moteltxu dugu. Aldaik bizitxu dugu, luzia hiltzeko eta erreza hiltzeko. Orain goitik zakea. Ederra berriz ere, hori ere eraman ordu aukera luze jotzeko, txapara. Txapa bete-betean jodu.
Aukera ederra zuen. Jetxu berte txarra. Bai, hor ez dago estateik lehen biziko errematea oso nahi izan da, eta begira, hor lekua ondo hartu du, baina pilota txapara joan zaio, eta horrela 14garrena Amaia Aldairen Hori bizeten da, sarritean beste itorri orduko pritxa hartzen da. Bai. Boti hain bat egin jaisen da, gero hori basta. Horrein zakea, Zabaletik. Amaia Aldaik. Ezkerrez erantzun behar Bidaniarrak, eta ez dakit zer egin nahi zuen hor. Zabalera, mosten junda, berak uste binolka gehi urtotza frontistik. Da, klar, izteko betxarto, klar, hemen bakarri deuz, hemen ez du batzelarik. Junda, bera pentan da hemen batzero. Bai, nik uste dut pauzu bat aurrera gozegoela. Bai. Behatzik jamalo, nino buelta hartzeko ez da tante handik ikusten dena da, Aldei bera gogorro, hobeto da, erreza da bilela. Bai, baina ez dio alde egiten. Ez du alde henderik entzen. Bai, bostanturen aldea dute eta garrantzitsua da, baina ez erabakigarria. Barruan tanto. 10-14. Lehen biedo hiru aldiz ezker zerra jo dio eta Zabalera eta oraingoan barrura. Oingoan barrura. Da ondo botata, Oso ondo botata. Bieldu Zabalerutz. Bai, eta hor berriz ere egin du besoak akotuta bezala. Horrela eustea errazagoa da, norabide egoki ematea edo nora botan nahi duzun erabakitzea errazagoa da, eta hori ere ondo egin du. 10-14. Zakea goiti berriz ere ezkerra indartsu Aldai, oso ondo. Gora! Zurte txarra, paseti harrana, itxizeti harrana aurrien, aire sartzen da goiti jotza bai gora izan. Bai, eta nik uste dut ez zuela nahi tantoan agindu baizik eta goi-goian jarri eta aurkaria atzean mantendu, baina gora joan zaio eta 15garrena Bizkaitarrarentzat. Berriz ere, barrutik sakea. Barruan luze. Eraman. Arrartek. Aldai. Zabaldu, indarra emanez. Hori eskerkatu izan da, Mutiletan begirtako lan ondo joten dan pelotia, velozia ondila eskuten da nien da nesketan emotako nien igerriako. Hori pelotazo gogorra izan da. Bai, eta biek dute postura egokia eskerrez pilota zabaltzeko. Bai. Luz ezakea. Ezkerrez, berriro ere oso luze, eta hor ez du behar bezala jo Miren Larrartek. Ez dut ezango nekatuta dagoenik, baina bi pilota edo utzi ditu eraman gabe nekearen ondorio izan daitezkenak. Bai, beti tantu guztiz egiten dugu errekalista beronek. Besti haintzen dago, ekarten da bilena betik kantzetan da gehiago, ibili birzetan dugu. Nobera frontoin erdizen paraute batera eta bestera jo, pero erreka dukiten ibili. Alde derra dago, txapa gainean, eramaterik ez da, eta orain era bat agintzen ari da. Dinakoa, dimostarra. Bai, era bat agintzen ari da. Denbora eskatuko du. Edo denbora eskatu du Amaia Aldaik ez zeukan ertetzeko asmorik, honek 22ko bidea ikusi egin du eta segitu nahiko du. Enrique, gaur irabazten duenak zer izango du finalean?
Finalien, Arrizabalaga, ero garai. Horrek egote irun jokatzen da bezain finala, da gaurko irabazteliek eta gaurko irabazteliek finalean. Bueno, lau izenak ere, Arrizabalaga, Garai, Larrarte eta Aldai, beste batzuen artean, punta-puntan dabiltzan pilotariak. Nola egingo duzue finala, ze ordenetan edo lauterdiko neskak mutilak eta gero binakagoa? Lehenengo lauterdiko neskak, bigarrena lauterdiko mutilak, da gero binakako mutilak. Azaleko lehuek eta lanenetan hasi, egon gozkulepen toten podia. Zazpirek inguruko nik uste eta kanpu nungo dira. Gogoratu, partida hau amaitzen denean, binakako final aurrekoa ikusteko modua izango dugula. Unai Mata eta Julen Aizpuru batetik, eta Jorge Fernandez eta Martxel Iztu eta bestetik. Lehen da bizi, jakin behar dugu ordea Larrarte edo Aldai den finalerako txartela lortzen duena, aukera handiak ditu. Amaia Aldaik, alde garrantzitsua lortu du, 8 tanturen aldea 4 tanturen faltan, eta gainera orain badirudi hobeto ari dela. Aldai, barruan luze, eraman, Larrarte gondo, aire, ez du pilota eskuan ondo sartu, barruan utzi, ezkerror maikutu du, eta 19. Aurreko pelotan izan Opariz eta aurreko pelotan gero ezin zuzendu. Opariz egin ezkerroa gero ezin gendu. Aldai oso ondo ikusten. Oso ondo. Eta pati-pati iruditzen zait oso garbi daukala zer egin behar duen. Bueno, ez zautu ondo egiten dionek eta anak urti daru bat bestin kontra jokatzen da. Holan, injergez jaukizkero, errezara, zerreine jakitxe ega. Txarra gutxeten da injergitxeu, besti dominetan da oso zerreikia. Eitzaz tantuak. Bai, egin dizkio eta lan handia ematen ari da, naiz eta markagailuan alde handia dagoen. 19. Ezkerror makendu dio indarra Aldairen pilotakadari. Orain barruan, ezker gantxoa, ez du zabaltzerik izan, goiti zitorrelako pilota, hor bolea, hor ondo. Hor ematen dio Aldaik, hor antzematen da alderik handiena. Hor pilota jotzen duenean, pilota ibili egiten da. Zarata ere ezberdina. Bai. Egira, hor, pilota frontizetik bizi atera da. Eta ez ineraman. Larrarte gehitxua kantzaute, denbora guztien defendetzan ibili da, beti enkargua egiten. Beti zerin da, horretak gehiak kantzetan da. Partidu honen jabe, bizitea. Nire ustez bai. Eta gauza politikak asko ikusi ditugu, eta honak ere bai. Nik entote jentien dakota, daituen tantuk eta goguekin, ondo amaitute eta deskantzuk itxiaz da ondo pelota. Hortxe du aukera berriz ere Aldaik, hor hanketan jarri dio pilota, defentsan pilota gaiztoa atera du. Larrartek eta begira. Begira, ze intentzio eta ze trebezia Amaia Aldaik. Hogeita bat. Eta mar. Beraz, azken partidu honetan, azken zakea egiteko moduan da, bere azken zakea Amaia Aldai. Era du, luze erdi-erdira. Japa gainekoa hori gaiztoa da, eraman ordea Larrartek, Aldai berriz ere.
Horrez dakit seguru zer nahi zuen, baina hori segurazki ez. Barruan. Gainean, hori ere gainean da. Zabaldu iritsiko alda, iritsi bai, baina... Buena. Barruan. Buena. Oso tanto, buena eta gaiti eposik, txalokata ambiente hona ikusten da fronteia. Oso no, bai. Jendea gozatzen ari da partiduarekin. Bai. Eta denbora, eskatu du. Normala, oin denbora eskatzea. Bai, hor tanto Hola, gogorra izan da, eta, bueno, hor minutu bat hartzeagatik. Begira nola ibili behar izan duen, eta hori eramatea harrigarria egin zait. Barruan egin du botea, Bai. Oingun ez dago harrigarria lehenako lehengu moruen larrotetan. Baina, aldai bolan ibili baltze dozen harri bat antu. Beste ibili da morun partiduz. Bai. Beste... Arrarte beste txori bat ekanteko zan, baina. Hemen danak enkonta. Ingerra, abilidadia, biztia, egoten jakin, danak. Beno. Azkarra rekuperatu da. Orain, miren Larrarte bera da. Arnasa bere onera ekartzen saiatzen ari dena. Hor da kantxan. Pilota aldatu egin dute, zurea, galdetu dio Amaiak Mireni eta honek baietz. Amaika eta 21. Bado aurrera, Bizkaitarra. Luze atzera Larrartek. Gainean. Eta bukatu da. 22 eta 11. Gauza ederrazko eskaini dizkigun partida izan da. Enrique, ni behintzat oso gustora gelditu naiz. Nire bai, urte zenken partidu diule tanteu estuagakuek eta tanteu goitxo eta bi amazortzi edo partidu eskaza duen jabe zurte leko. Gaur ikusi da partidu, behintzat bizek alegin ondizen jabela da ikusteko politu zen da. Bueno, Maia, zorionak. Eskerrik asko. Norbaitek esango du 22 eta 11 erraz irabazi du, baina egon dira tantu gogorrak, borrokatuak eta ez da hain erraza izaten Larrarteri irabaztea. Ez, azkenean danotak igu, Larrartek zema jokatzen duen, eta nahiz eta 22-11 igual esatu zu erreze irabaziteko partidu edala, baina lan asko egin behar izen dut. Bera, atakean mobidin dozte alde batetik beste, eta ez da bape erraza izen. Zer dutu zaizu materiala, aritu gara gu pixkat, pelota ezberdinak ziren, zurea pixka gehiago ibiltzen zen? Bai, azkenean zestan bi bizi eta bi apurtxoa moteltxoak egoten ziren, eta nik azkenean nire esaugarrien gaitik igual pelota biziagoa ondo torten jaten, eta berari aldiz igual motelagoa, nik uste materiala bai berea baita bai nirea jolasteko gondala, eta uste horretik partidu politein nire zen dugule. Zergaitik zakea barrutik? Azkenean pixkat sakeagaz nahazteko bebai, igual zabaletik atateko esteko konfiantza askori eta txokotik bai, eta holan igual sakeagaz nahaztu alne ban eta konfiantza askoaz nabielako txokotik ataten. Konfiantza, aireko jokoak egin daukazu, hori ez dago zalantzarik. Bai, azkenean niri guztetan jaten joku mota da, azkenean ni nahiko agresioan asko katzen eta uste dute ondo moldatu nazela azkenengo urtean aire jokora eta egi esateko azken bola nahiko konfiantzagaz nabiela. Finala aurrekoan izango diren aurkariak ikusita, finale antena beharko dezue konfiantza jokoa eta egun hona. Bai, azkenean beste semifinaletan Leire Garai eta Olatxarri Zabalaga dauz. Guztot biek oso pelotari ona tirela, gogorrak, ezberdinek igual, baina, bueno, guztot edozein kontra balgau eskero be partidu gogorra izango da eta lan asko inbakotela txapel hori lortzeko. Erki, eskerrik asko urtearen azkenengo gunean elkarrik ikusiko dugu. Bai, eskerrik asko. Zorionak. Bueno, Enrique, pelotan konfiantza eskaintzen du eta hitz egiten ere bai, Gauza garbi, nola jokatu behar zuen eta garbi batipat
bat ailegatu, ala beste ailegatu, finalean ez dituela lan errazak izango. Ez, beste final horreko irabazten da bena, ona izango da, eta finalien partidu gogorreko da. Bueno, hauxe beraz, emakumeen lauterdikoak eskaini duena, lehena biziko final aurrekoak, orain gogoratu, binakakoan Mata eta Izburu izango direla batetik, Mendillorrikoa da aurrelaria, Aztiazukoa atzelaria, eta haien aurkari, Jorge Fernández Fuenmaiorkoa, eta Martxel Iztu eta Tolosarra. Beraz, tarte txiki bat, eta berehala gara, berriro zuekin, Zaldibarko Elizateko udal pilota lekutik. Dorronsoro be oso ondo da bil, jaurreko goi urte duk ez da horrek adinin urte binaldiek, ez daipa. Nik oso irikizik usto partidua. Aurkezpen egin dute jendearen aurrean, prest dira, behar bezala berotuta eta berehala jakingo dugu, aurtengo edizio honetako azkeneko partidu honek, lauterdian, Kaiolan, zer eskaintzen digun. Txaloen artean, hasi da partidua. Ezkerrez Zabalera erantzun dio, baina kanpora joan zaio erantzuna Artolari. Saskitxo batzuk ikusten ari zarete, partiduaren ondoren finalean parte hartuko duten pelotariei bana emango diete, baina beste saski bat bada ospetsua. Joku luzetzen hasiko da. Dorronsoro, erantzunean ez du asmatu, Artolak 4 eta 8. Utzin jau Artolak ez zuen goiko zatizazkoa eroin dut eskutik jauzi. Zaki behizen da, urten ondoen jo. Artolak eskartu du oparia. Eta tantoa berak egin orain, zenbat alda daiteken partidua horrelako txikiekeria batengatik. Horlako, deskuidu batetik hiloletantun aldia. Mamuak usatu egin beharko ditu. Sakea atera baino lehen. Adoa. Lauterdian bote eragin, airearen bila orain Dorronsoro ederki utzi du txokoa, baina igarri egin dio Artolak, airez jokatzen ari dira biak. Eskubiz Artola. Azkar jo beharko du Eskubiz Dorronsorok. Artola. Ezkerrez jarri da, erdi-erdian. Ederki ezkerrez. Lauterdiko marraren inguruan botaraziz, baita Artolak berak ere. Dorronsoro. Uts! 8 eta 10. Zaldibarkoa pelotalekoa beteta. Olazar txapelketako finalak ikusteko, lehen da bizikoa ikusgarria gertatzen ari da. 8 eta 1. Hasi direnean hautsiko otezen beldur ginen, baina ez da horrelakorik gertatu. Parean dabiltza biak. Dorronsorok 11. Gipuzkoarraren sakea. Aztertu arren eraman du Dorronsorok. Aukerakoa du Artola, baina igarri egin dio. Sotaman ozorain atzera. Batetik bestera mugitzen ari da Dorronsoro pelota zailak eramanez, hori ez du harrapatuko zinezkoa baita. Ez, ditu alegin Dorronsoro, baina Artolak joko ondiz eta totza Zulola, Zabalera, aire eta ezin danak harrapatu. Orain berriro aldetxoa erdietsi du Artolak eta horri eusten saiatuko da, baina Dorronsorok ikusi du, lehen da biziko zatian tanto jara luze xamarra egiteko gai izan dela eta saiatuko da, hemendik aurrera ere antzeko zerbait egiten. Bai, nik uste du, Dorronsoro baina batxe modoko bat, baku alditxoa badeko, atzerak rekuperuko da, bera. Eta gure goize, partidu bat ikusteko. Beste pelota bat eskatu du, Ondi Zubera, antolatzaileetako bat. Juan Luis Ubera eta besti Joseba Lezeta. Eta bestiek alkati, Pablo San Pedro,
Beterreko kindeuna Igor Barrenetxean Aike, Enrique Barrenetxea. Datorren urtien Binakako finale aileetan da. Ederki utzitako atxokoan, bigarrenean. Bai, nire utzak bigarren izin da. Oso ondo, menperatzen du jokaldi hori Artolak. Oso ondo. Hori Binaka jokatzeko jokoa hona da. Zabalea zeintzudoa, holan dominetie, pelotie. Garbi, bigarren. Oso azkarra da, Doronsoro. Eta nahiko egin du. Aldetxoa berriro Artolak, 15 egin eta gero, 4 eta utzeko partziala sartu dio aurkariari Gipuzkoarrak. Aukerako pilota 3. kuadroan, berriro txokoan utzi, hau jasotzeko modukoa zuen. Sakea ez da hainona izan, baina ere errematean. Atzenengo relazin oso da, Artolak. Guetza egun ez da ganin, herrin. Azkenekoa lehen bailen egin eko du Artolak. Aurkariari sakea emateko aukerari gabe. Hortxe da, azkenekoa 22 eta 15, Olazar txapelketa lauterdian Iñaki Artola Gipuzkoarrak irabazi du. Txalo sorta ozenak entzun ditu Enrique. Pena behar bada azkenean pixka bat gehiago ez estutzea Dorronsorok emaitza pixka bat, baina aurrez ikusitakoan ikuste bikaina izan dela. Nibek horreino aguntetik nahiku dala penetoze, nahuik esango da harina apurtuko zala igol. 11 bat antun edo partidu harina apurtuko zala, bai nahiku aguntu da. Partidu nahiku gogorra izan da hona ikusteko. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriro ere pilota zaleok. Bizkaiko Zaldibarti. Esan bezala, dagoeneko hor ditugu lau pilotariak. Lehen da biziko final aurrekoa jokatuko duten lau pilotariak kantxan. 10 minutu hauetan berotze ariketak egiteko hastia izan dute. Hastia eta beharra. Hemen epel gaude, baina kanpoan hotza da nagusi. Abenduan gaude. Gabona gainean, eta normala den bezala. Giro freskoa kanpoan, eta oso egokia, oso atsegina. Hemen Zaldibarko Elizateko udal pilotalekuan, eta ikuslea, pilotazalea, gogotsu. Aurreko asteetan ikusi dituelako lau pilotari hauek jokoan, eta esperantza handia duelako gauza onak ikusiko ditugula. Esan behar da laurak direla pilotari gazteak, baina Jorge Fernández Fuenmayorkoa eta Martxel Iztu eta Tolosarra are eta gazteagoak. Eta nik uste aurreko partida ere ezustekoa izan zela, hauek 22 iritsi ziren bezala, eta gaur ere agian Mata eta Aizpuru izan daitezke pixkat favorito, baina erne. Ez usteko olaik egorra. Jokuen ikusten dit, eta gogoekin beti gora datorna eta momentu honin duguna zarki. Beti holan izan da eta oin bola. Nik lehen aipatu dizuet, nire beldurra zain izaten den hain pilotari gazte hauekin. Astean zehar ibili gara begira ea nun jokatzen ari diren, eta batipat Iztuetan, nik uste, gaur egon daiteken leku guztietan dagoela. Bizarre badeko, Iztu eta badeko, eta beste batepo bai gaur jokatzen da, bizar jokatzen dute, bai hori eurek ikusi bidare, hori eurek euren buru ikargu iten espotza, zailera hori zuzentzia. Just, okarrez banaiz, Diario Basko antolatzen duen txapelketan ere bai, eta Antxon Pebet edo daneko torneo horretan ere bai. Bizar jokatzen dago Anton Pebetien, Diario Baskon lehengu jokatuan, bai hori, lehena esatezan, gure temporan bezatezan, kaskue motorretik jauzi orduko pini bidala. Bai. Hau eula, esku minju orduko eta zertu orduko, gero. Neurritzen noela gartu bidau. Bai, ni ere horretan baina, nahi izaten da erakutsi bakoitzak duena, eta hori ere normala da. Barruan luze Matak, ordu beste aukera, txapagainekoa, ondo Fernández. Aitortuko dizuet, gaur bertan jakin dut, Dani pilotariaren semea dela. Bai, Dani semea. Nik ez nekien ba. Izan dut aukera, Danirekin hemen berreketa pixkat egiteko, eta gogoratuko dizuet, Herrioxa aldean partida asko jokatutakoa dela Dani. Besteak beste Xalaren kontra, Olaizolaren kontra, Gonzalezen kontra, eta asko ibilitakoa. Nolako enborra alako espalda esaten da, eta hor aurrelari urdina Daniren semea. Gainean, eraman, harin ibili da Mata, oraingoan kanpora. Gainera etorri zaio, eta lehenengo tantu morukuk izete madea, partidu luzi ikusi biok. Egin dezatela lan pixkat. Gero bi atzelariak dira pilotari ematen diotenak. Eta atzelariak... Bata bestia benzidu ez da behinko jul, horri behinko die, bata ototxo hartzen da ningaitxuako. Ez, ari nintzen pentsatzen, normalean bentsat zuloak egingo direla kantxan. Bai, zuloak. Hauek pilota lauean hartzen dutenean errebotetik gertu jartzen dute, eta barruan, estuera bat asmatu Jorge Fernándezek,
Fuenmaiorko aurrelariak. Puru, pilota goigoian, ederra pilotaka da. Atzelarien arteko jokoa uste dut oso ederra izango dela. Fernández. Eta gainean eutxi Matak. Mata mendilurreko da. Naparra beraz. Fernández zabaldu, ez gehiegi. Atzera orain. Gozatu gabe. Pilotaka da zuzena nahi zuen, baina ez du lortu. Iztuetak. Orain goan ez, aurrelariak asmatu ezinik. Hor da Mata. Txapa gainean jarri pilota. Edaki, defentsan, Fernández. Eta gainean iztoa da. Ernebili da. Eta behingoan ere, bi pilotaka da zorte handiarekin. Segidan gainera. Bizak ez zorte handiz da bi arnatantu ingo bai, baina... Biak ies egindako pilotaka da izan dira. Eta... Horrez, ies eiki jok desti seinale honak izaten, Bai. Mata etxekero, besti etxekero, kantzautero, eskutin, trapularrei, olako seinali hori izarretzen. da, bai. Tantu bizek oso honak, Seguro Bai. jokauta ganera. Lan egin da, bintzat. Enrique eta Parre txiki atera zait lehen, aipatu duzunen partida luzea izan daitekela. Zuketanik egin genuen Bizkaiko final bat, herri artekoa, ura bai izan zela luzea. Bai, jeberu, bai. Ez dakit 5 ordu edo zer egon note ginen bilo berriketan. Bai. Era bat luzatu eta moteldu zen final batean. Ortuellan, elorrez de Ortuella. Hori da. Bueno, Noizko bukatu zen partida da? Partida haiek. berro eta zeman gradu marko bana, makinek. Bai. Berro eta lauro, 6 ero, berue berdizen. Bai. Egun gogorra izan zen ura. Berrez ere, egin dio pilotak Aizpururi. Etzen hori bere intentzioa. Iztueta. Hor, ezker horma bila, topatu du. Ezker kantxoa, ondo. Iztueta. Pilota baztertu egin zaio, gaiztotu. Ondo orain. Aizpuru. Gantxoa berriz ere hor dira borrokan, aide hartu behar, ederra pilota. Eman dio, ibili egin behar. Ezkerra zederki atera du. Ondo, bai. lehenengo aire ezkerre duen peloti eta ingo peloti horrek asko zango du, jote bakarrik ez da peloti, defendi du, beste batzu jotena egin bira, Bai, eta oraindik gazteak dira eta aurkariak zenbat eta gogorragoak orduan eta defentsa lana gehiago egin behar. Bai, horri oin hartien usautongoa beti partidu errezak jokatzen gazte mailan da. Bai, inonan partidu gogortxu gurtetotzen nien, eskutatik eta zuerti dekon, zegonak baten klak eskumin juz gero. Bai, gero laga egin behar, hartutako dena. Bai, orduan dezkeuzko hilebi gildi, jatza joku galdu. Konfiantza galdu. Bai, hori pentsetan onda bezilik egin, Ederra. 3-1. Gantxo bizia, gurutzatua. Konfiantza hundiz egindakoa hori ere.
Hori mata badeko, arrez geugitzi, finien jokatu eta eukeri hartzen da benien, amaitu. Da ondo amaitu. Da hartzen espadu ondo amaitzeko moruku sartuz. Horretan pelotari veterano bat emoten da. Bai, hori ere artea da, Hori keziken da. Badira pilotaria profesionalak izan dagoak, etzaketenak garbi noiz hartu eta noiz laga ere. Ezpintza, Bai. Ez da benak eukeratzen ondo bai, hone bai. Hone gaztitzeteko oso ondo eukeratzen da. Ezkerrez, baina pilota kanpora. 4-1, zakez. Hauxe, lehen da bizikoa. Unai Matak. Aizburu izenez julen da, esan dizuet, Astiazukoa. Mendillorrikoa da Mata. Fuenmaiorkoa Fernandez. Eta Iztueta Tolosarra da. Naparraren zakea. Tera du luze aurreko zakeak bezala. Eskatu du atzelariak, baina Matak beraren txatere egokia zela pentsatu du. Horrein gonan duzkatutakoa. Fernandez zabaldu nahi zuen ene ustez, baina ez du lortu. Eta hor da Iztueta. Iztueta gozatu ezinik azera honetan. Fernandez. Agintari ditu gorriak. Atzera, ondo, ezburu. Esan dizugu, lehen bi edo hiru bota ditu, edo ies egindakoak behintzat, esan ditu, orain egintzen ari da. Atzera, eta baztertu. Lan txarrak, Iztuetarentzat. Baina, eutsi egiten dio. Zabaldu, gainean, atzera, ondo Fernandez. Hau gaiztoa da, hala ere eraman, erne boteari. Ondo eskatutakoa. Tanto gogorra, Enrique? Bai. Honan ez da partidu oso aguntuko. Zaila ematen du. Oraintxe agintzen, oraintxe bizkarra erakusten aurkariari Tolosako atzelari gaztea. Nor baino nor gehiago, Aizpuru eta Iztueta. Bere burua saldu du Fernandezek, zabaldu orain eta kanpora. 5-1. Tanteu asko pelote dute eta ondo jokatute, bai azkenien... Alde batera. Alde batera. Gorretzen ofizioek, onino ofizio. Gero iruditzen zait, hau nire iritzia da, ez dakit nirekin bat etorreko zaren. Partida zeran, Iztueta ikusi dut pixkat beldurrarekin bezala kolpea botatzen. Asko jokatzen ari baldin bada batean eta bestean, agian normala da, ez da? Hasieran... Hasieran apur bat esku berotu arte bai. Baina orain ari da, Oin ari da. Bai, kontrare judeko beren pareku eta... Horre, ekin imitzeko, laulako urrelari bat dekona kontra, danak ziesiz aprobetxetan txuna, nekura guztiak guztienak. Hain be, utze, da ez da zematera ino sartu, iban horre aide, bere izartu data. Bai, oso behean hartu du pilota. Oso behean hartu data. Bai, hori...
Atzelari ziperutuko morokozak izan hori, launtzi harren behizelik eta zeite bat. Bai, hori da. Gaxi hasi dira, urdinak, ez. Baina 6 eta bat atzetik. Zeite bat atzetik. Eta sakea, Unai Matak. Sakea luze, baina barruan, eharki erantzun dio, oso ondo, iztueta. Orain ibili egin behar, atzetik aurrera, oso ondo jotakoa. Orain egintzen ari da Tolosarra. Bai, Izpuruk iztuetak adina ematen dio. Fernández hori ere gainean. Ai, zer nahi ote zuen hor. Zabaldu, hori ere eraman, keinu egin eta utzi. Atzera. Ez. Behin utzi dionean botea egiten, ez zegoen eramaterik. Aidera juteko moroko peloti hori izen da, ez da jun aidera, atzara juti pentsa dut, eta gero, peloti gatu gari junina, tiretu injau. Pilota horrek ez du tira behar zuena baino gehiago, Ez, baina... Jo duen bezala, ez dela... Emonda etorrera eta normala juti atzeruz. Esan nahi dut, okerrez dela etorri pilota gehiagi ibili delako, baizik eta eman egin diolako. Bueno, atxeden aldia. Jorge Fernándezek eskatuta. Erregalo Ibape egin barik horrizek, Fin, dana buena. Ondo hartzen da nien arrez gau, bostantzin atzera jo. Partidu luzetu eta... Bai, gogortu eta irabazi nahi badidazu, egin tantoa. Prisari gabe. Bai. Ez da bide txarra, 22 iristeko. Enrique, bitartean probestu dezagun tartetxo hau. Ze beste final izango dugu. Semifinala. Beste semifinala, bai, datorren aztekoa. Neskak, Arrizabalaga, Aldai. Aldai, Garai, bai. Garai. Garai, bai. Garai, mutilek, Espinal, Borga Etxebarria. Bai. Aitor Etxebarria, Altuzarra. Altuzarra, Errioxarra, ez da? Bai. Horiek ere ikusi ahal izan ditugu txapelketa honetan. Eta niri behintzat Laurak, baina Borga Etxebarriak bereziki impresionatu ninduen ikusi genuen partidu hartan. Ondo baldin badago Altuzarra berak ere lanak izango ditu honi bizkarra erakusteko. Hori bazterrera doa, ederki atera du iztuetak. Hor lagundu egiten dio Matak Aizbururi. Bi pausu atzera eginda. Hor da Mata, ezker gantxoa berriz ere barruan, eta ezin eraman. Lantzin bat aukeri dekon izartu eta maitu. Dauzantzin gitxi arrez gaute jokatu. Bai, lagunari utzi, lagunaren adena, eta gero berak aukera duenean. Eta hemen, begira, nondik egin duen errematea, ez duera bat gurutzatu pilota goiz xamarrean jarri duelako, baina hala ere eman egin dio. Zabaleko marra nintzen goize boti eta zabaldu pentsatu zaren. Kontrakantza kanporetara. Eta 8 tanto, errezkan daramatzate Matak eta Aizpuru, gogoratu, partidako lehen da bizikoa.
urdin izan dela. Ederki. Aizpuru. Hau. Emandakoa baina iskati ez egindakoa. Aizpuru. Nola zabaltzen duen ezkerra pilota jotzeko. Zozo nabarmen. Atzera. 8 kuadrotik, kustu txapa gainean. Iztuetak. Atzera, ondo berriz ere. Dillurrekua. Ondo defenditzen, iztu eta ondino bentzet ondo defenditzen. Bai, baina ez dut ikusten gozatzen aurreko partidatan bezala. Eskumiaz da burua juteako bera. Bai. Keinu eta utzi. Partida oso kolore gorri hartu du, Enrique. Bai, oso kolore gorri hartu du. Zer izo jokatzen sartu die eta ez dutze erregalu egiten, ez da... Eta jokatzeko era aldatzeko itxurarik ez daukate. Itxurarik ez da, hori, bida, noberen joku seguru eukeri hartzen da nien ametu. Bai. Ez da horre modokoik, eza sartu por sartu aire eta zerien da bat galdute beste baten Bederatzi eta bat, eta bikote gorria, Unai eta Julen, batipat, erakusten ari dira, oso bikote sendoa egiten dutela. Atera du Naparrak. Eutsi Tolosarrak. Gainera etorri zaio. Iez egindakoa, kanpora. Amarra bat. Bat eta utza zi, amarra bat. Eta Mata eta Aizpuru oso eroso. Beraiena egiten, orain ikusi egiten da kantxan zeinari den gozatzen eta zeinari den sufritzen. Ba. Eta oso nabarmena da. Sakea da. Postura aldatu du sakea egiteko, baina erantzuna bikaina izan da benetan. Oraintxe baztertu. Emonda eskumiaz, oinduen iztu eta goin-goitik ez, emonda eskumiaz baztertu ondo eta pelota zona. Partiduko honena. Naiz errobotera ino junez. Bai, gutxienez, min egin aurkariari. Bigarrena beraz, Fernandez eta Iztuetaren zatea. Orain pilota aldatu du eta beraien joko egiteko moduan diren. Pilota hau ez da beste adina ibiliko, Enrique. Gitzitxoa. Gutxiago, Gitzitxoa. Hau. Baina ez dakit ba, aurrean. Apur bat goren dira urdinek, partidui buelta motoko. Bai. Zer gorroza eitzak ikusten tipoi bajatu. Ez. Hau berean jarraituko dute. Ea, urdinek bolada hon bat lortzen duten eta partida aldatzen den, ikusiko dugu. Harto, eskumiaz. Ondo eskatutakoa. Gozatu gabekoa ere bai, izan da hori.
Baina begira, zer erantzun, Ezburuk. Atzera, hori ere baztertu egingo da. Ondo iztu eta. Atzera. Matak, hortxe dauka aukerakoa. Zapainen gainean luze, aukerakoak. Berriro ere atzelaria utzi, honek era bat gozatu ez, baina ala ere ibili egin behar iztuetak. Era bat agintzen ari dira. Ezpuru oso ondo atzeen, euntzin itxotza, eta gero bastartu iten dugu besti pino gehiago, apur bat entregetan da nien matak Bai. sepu da. Bai, eta gaina ikusten da mine egiten diola Jorge Fernandezi. Bai, zabaldu iten dut, eta emonda gana zabaldu, da, seguru sartzen da, ez da, arrizketan larreit, falta itxeko bilurri parik. Eta gero bestea dago ze jarrera, pilotalekuan biak serio, elkarri lau hitz egin, elkarri animo pixkat eman, eta segi pelotan. Zakea luze, barruan. Ezpuru. Ezin du agindu Martxelek. Ea orain. Fernández. Ez. Hortxe, bastartzen badu, orduen Aizpuru peskerraz, bastartzea Aizpuru berak lortzen du gehiago, iztu eta bino. Oin eskapa gutza, oin arte imentzen Aizpuru bera bilda, peloti gehiago bastartzen eskerrera. Da eskerratek oin gutza itzen da, eskapa die. Iez egindako garbi izan da, eta begira, urdinek uste dut eskatu dutela atxeden aldia. Txatu beharko dute zer egin partida honi aldaketa aldarazteko, partida hau aldarazteko, baina ez daukate. Ez daukate erraza ez. Ez daukate ez. Baina, bueno, pilotan... Honinok partidu erditzen da, honleik apur bat buelti ez, harritu ematen da. Egule lehenengo partidu erditzen batzuk aidien, da gero egul bestik, 6 tantuko taja bat edo ine, gero urratut... Bai, boladak izaten dira, baina... izaten di, bai, ez tala ikusten hori... Ez da ikusten. Hori jokun aldi hori ez tala ikusten. Gorze seguru da izela. Gorze atzela izku ikutu erola pasauz gero orduena. Hori suerte txarra da. Hortxe duzue, Dani, lehen aipatu dizuet. Dani pilotari profesional izan dakoa. Nik uste dut hauek jokatzen zutela hor sortu zenean, hor Muntionek eta Salaberrik eta... Muntion da Salaberrik beste bizerdun bat... Bai, baziren hor laukote bat edo bazen. Bai, irazola bartien. Ez da urruti biliko mendik. Ez, orgo jendau, ikusten dauz, partidu ikusten. Orduen urtien, Salaberri haitek urtean Espainiako txapeldun lauterdi barrun. Enpresak bat abestia zetzin arroletan, da bakotxak beri egin, da Espainiako txapelketi izaten dana, Salaberrik irabazioan. Bai, orduan... oso gara izerak izan ziren. Batzuk alde batetik, bestetik, enpresa sortzeko asmoa pilotari ezagunen batek ere bai, gero konpondu ez berak nahi zituenekin, bitartean besteak... Hainbat nahaztu, hor liburu txiki bat idazteko moduko badago. Bai. Nal bat edo zan besteko atxo bat hartut enpresa itateko, eta gero lantzin bat izaldut, horre bilizit. 9:11. Zake bizi-bizia barruan.
Atzerra iztueta, oso ondo. Botea 6an, 9tik eraman. Espuruk. Iztueta eta Izburu berriz ere. Nor baino nor gehiago. Ondo Tolosarra. Ezkerrez ere, pilota baztertu ez, baina gutxienez frontizetik urruti jarri. Baina oingo tantu diztu eta emoten. Bai. Eta gainean Mata. Enegarrenez pilota ezker gantxoa zabalera eta Enegarrez tantoa gorri. Da tantu gorri. Da tantu eiz partidu zuen gorrizek dominetan ibiltze, da urdine dominetan, da amaitu gorrizek. Hala izan da bai. Da tanto asko sartzoz da Fernandez Izabalin. Asko. Ailegant batu zin peloti entzin. Bai, hor hankatan indarra handia behar da horrelakoetan. Horrei usteko pilota kontrakantxean jotzen denean ja pilota bera dator eta orduan pixu hartzen du. Horrei ustea inoiz ez da erraza izaten. Eta begira pilota aldatu nahian dabiltza. Nik uste dut lehen da bizi beraiek atera dute bat. Gero aurkariak bestea. Eta hau hirugarrena izango da seguruenik. Tanto batzuk ditu eta segu eta ziketu egiten da peloti apurra eta oinatza sego apur bat ez da ibiltzen da peloti emoten da niena. Hau ez da ba, gehiagik ibiliko. Hau gitzi motela gu da. Bai. Eta bote bajoagokoa. Bueno, guztiko dugu, gero agian. Gero jakina, ezberdina da botea eginda jotzen dutenean, edo pilota da bilenean. Amabi eta lau, eta bataren zakea. Eskuinean. Atera dio. Hori gainean da. Atzera, ibili egin behar iztuetak. Aurrelariaren zat baino hobea, atzelariaren zat. Berriz ere zabaldean da pilota. Barruan. Eta hori, gaizki jotakoa. Oso nabarmen gainera. Eskapote gaizkikota lehenengo iztu dutena. Da ero matape eskapadia. Bai, ez egindako izan da gero gainera. Iez egin jako. Berak barkamena eskatu du. Barkamena nori. Hori. Gaxi jo du, ba, zer egingo dugu, ba. 13-4. Sakea luze, gehienetan ari dira oso luze ateratzen, gaina zazpi kuadroko arrastoa gainditu gabe, hau baztertu egingo da. Aurretik, gora. Enrique, bista ona, Bista ona. Bide erdian zijoala, pilota esan duzu gora zijoala? Eskun joeran, hartu zate trazie gora duena. Bizka kakotuta bezala jo du eta goiko txapa jo du bai. Ez da ari, eroso, iztueta. Ez, kontra ez jupe gogortxuek eta... Bai. Ez, txarto da bilelako, bai, ezin. 14-4. Oraingoan ez du, erabat gozatu Izburuk. Eta larri ibili da.
berriz ere iztu eta ondo orain, hor, emanez. Hernández, esikotako izan da hori. Iztu eta Sotamanoa horrek arriskua izaten du gora ezkerruma gainera joateko. Eta 15. Gelditun japurua Bai, peloti gelditu eta egin da, bai, gelditu egin beratz da. atzera ikarritea. Ega heldu zin pelotara. 15-4 eta berriz ere atxeden aldia eskatu dute urdinek. Segurazki ere gorriek ere gustora hartuko zuten. Bai, baina ber urdine zozer aldatu eroso egiten daben, tantu batzu gehiageko ero apur bat partidu aldatzen daben, baina zaila ikusten da. Lehen da bizi behintzat itxurazteko. Nire iritzia behintzat oso zaila ematen du. Bai. Bala, gorrizek arrizketu tantu egiten da, zerien behiek itxi arrizketu da, tantu egiten da, holan itxi arrizketu pareja bat tantu egiten juenien, ari bulta motik atxar zaila izetan da. Bai horixe. Pilotazaleak adi partidari begira. Denoi gustatzen zaigu pilotari gazte hauek ikustea. Etorkizunea duten pilotari hauek ikustea. Baina, lehen aipatu duguna, gazteek ere jakin egin behar dute eta beraien ondoan daudenek ez dagoela eskainitako dan hartzerik. Entresaka egin behar izaten da eta bestela arrisku handia egoten da final aurrekoetan edo finaletan partida txarrak ateratzeko. Amabost eta lau. Oraingoan atzelariak aurrelaria eskatu, baina aurrelariak berak jo du. Aizpuru, aztertu egin zaio. Hor ere, iztu behar den bezala jo. Iztuetak, txapa gainekoa, ondo. Eutsi instantuari mata. Lehen da biziko botean ez, bigarrengoan. Bai, bigarren botean. Bai, pentsatu dut azeran iritsiko zela, baina ez. Erbixa marri izan da bigarren botean. Bai, atzetik eskaputu junten pelotia. Gero begira, hor. Hor. Bai, Fernández ezkerraz ez dugu ondo. Ez duelako ondo jo. Ez dugu ondo jota gero jauzinen pelotia. Bigarrenan, errepikapenean ikusi ahal izan zuenez, oso garbi. Matak. Zaki indartsua, bebetik. Piztu eta partida txukundu nahi dute lehen da bizi. Oraindik ere aukerarik badutela pentsatuta, aldea handia da, baina pilota partidatan ere gauza asko gertatzen da. Atzera, oso ondo, arrotuz eta asko atzeratuz. Zapa gainekoa ez da txarra. Orain aide hartu behar. Ondo. Bai, ondo. Hau atzerago oraindik berriz ere bolea, ez. Orain, goitik erdiz Sotamano. Goitik hartzeko bi izen dugu, ez da, baurrintxo dugula pentsatu, oso paso bakon. Urruti zegoen. Gero, alde menetik Sotamano ez da itzelan sartu da. Ez bolea eta ez Sotamano. Tarte
txarrean. Bost, 16-5. Itxura sendoa ematen ari dira, Mata eta Aizpuru, bai hoxe. Mendillorriko pilotariaren sakea. Ezkerrez erantzun dio Iztuetak. Ezkerrantxoa, kanpora. Ogoltzan. Suerte txarra, batu urten bitzan kanpora, zain beste danak ondo azartetan zaitu. Bai, eta hau ere ez da erremate txarra izan, Ez, Kanpora joan zaiola. erremate ona hori da. Hantxe eskumeko txapatik arra baten barru nien beste ezkerri zartitu, batek txapi ikutzi, normala. Eta hemen, badakizue, hemen txapa da, eta gero egurra dago. Bai, egurra, gero. Aukera du Fernandezek, ederki moztu du, oso ondo. Zer egin behar du, txapa gainekoa berriz ere, ederki. Horrengoan bai. Horrengoan, biak izan dira ona, bi erremateak izan dira ona. Gain monda pelotiek gogotzu. Egira, hor nola arrotu behar izan duen, eta bigarren aukera ere, denbora hartu du. Egia da, frontizetik oso gertu zegoela. Bote undize hitza, eitxein gautxe bera bajatu daiten peloti, bote inget, da astantzen angore jartze ez da izeten, edarra horrek pelotok ez da izeten ona ezek, Indarri bate ez daukate, eta zeu jarri behar dena, eta lehen esan duguna, denbora gehiegi pentsatzeko. Zazpi eta 16. Fernandez bentzakea. Barruan. Amarkoa da. Bai, erraz. Oso horrezko ona. Hanketara. Berriz ere Fernandez. Berriz ere Mata egindu nahian. Eta arriskuari iez egin dio Fernandezek. Momentuz. Iztueta. Hor da berriz ere. Ez da gozatzen eskumiaz, Iztuetape. Golpi botatotza gozatuz. Egia da, ez dezagun ahaztu, 17 urteko pilotaria dela. Onio gaztia eta nunea ikesi... Bai, eta egiteko dago oraindik, eta, bueno. Atzera, indartxu Fernandezek, arrotuz pilota, zortzita erretik eraman Aizpuruk, berriz ere, Errioxarraren aukera, ea, ez du gurutzatu, nahi aina behintzat eta txost. Pilotak hori du, batek asmatzen zuenean, besteak asmatzen du. Besteak aprobetxo. Horretan Mata eta txakruza zarrari. Bai, nahiz da pilotari gazteak izan, dena egitenak. Bai. Hor nola harrapatu duen, pilota. Txost. Zuerta purrapu txostik. Bai. Hori txost horretan fronto latzetan da lehena usetan, fronto zabaletan da teilatik pakutan dudan da txostantu iteko bai ostantzina. Honetan fronto finotan txosta iten... Zaila. Dena den, erabat txost ez egin arren, askotan ezkerrorma baino lehen ikusten badu zorua ere tira ere egiten du batzuetan, eta beti da pilotak da. Eta arriskurik ez.
arriskurik ez dagoen jokaldia da. Arriskurik ez dagoen, arrisku gitxiko jokaldia. Eiken da honen dago da... Txapapera bota ezkero, hori arriskua, baina bestela. Ai, ama. Zer ote zebilen bere buruan. Ez que hori jugadi ikusti matai da raru, baina horri belantzen baina eskapau. Zer ote zebilen bere buruan hau egiteko. Ni uste barruti barrura nahi zuela. Bai, barruti barrura. Efektu asistibu izan dugu, ez dago ondo jo. 8-17. Fernández. Zaki bizia. Erantzuna barruan. Txapa gaineko berriz ere orain txostaren bila bera. Fernández bera. Gora! Amazortzi. 8-8. Zaldibarko Elizateko udalaren pilotalekuan. Kartela galanta dago. Frontizaren gainean esan drogari ezetz. Hautzak behintzat ederki kendu dizki orain honetan. Indartxu jo du baina oso gora. Emeretzi, ja... Bai, etxitzeko moduan dira. Bai. Apur bat desanimo die. Bai. Oin hartien, 45 minutu partidu horren jabe, Bai. Baina markagailuan alde handiegia. Bai, markagailuan alde handia. Bai, kontuan hartu bat eta utxarra aurreratu direla Fernández eta Iztueta, baina gero 10 segidan egin dituztela Matak eta Izpuruk, eta hor alde handia eginda eta gainera merezitako aldea. 28. Da hori baina zietza gitxiatan ibiltzen da, zietza berbi, zietza esatezan, pareja zietza. Bai, gorra edo zaila edo... Hori berbi irator, zozer batzen eribiltze, bedarra batzen edo zera papegatzen etxibari dana, zitz batzen da, zietza. Dana barroa. Bai, joan hori zikin da, pareja zietza. Bai, aitortu beharra daukat. Hemen eman ditugun urte mordoietan ikasitako gauzetako bat, zuei ikasitako hau izan zela, nik ez nuen ezagutzen. Eta bai, oso ondo definitzen du zer dan bikote garait gaitza. Atzera botea zazpiko adroan, erki utzi dio oraingoan ere Izpuruk. Txapa gainekoa, ez da txarra. Orain, keinu eta utzi, noaino. Oraingoan ere kosta egintza dio pixkat jartzea. Iztueta. Stinduz. Normabikoa, ez da txarra, barroti barrura, tanto agorri. Eta pixkat partida izan dena, ez da? Aurrean gehiago Unai Mata, Jorge Fernández baino, eta atzean ere Aizpuru, Iztueta baino gehiago, seguro gobintzat bai. Eta gero seguro da bastartu gehiago. Gorrien tanto agortik joan dira, batzuk zabalean Fernándezek eraman ez dituenak, eta beste desente Iztuetak atzean galdu dituenak. Eta hordik Honda partida, final aurrekoa. Nik Iztueta galdu bino gehi esango nuke, eskerreko normala bastartu. Bai. Apur bat dago bai gehi minikin ez bestiei. Bai, ez berak garbi galdutakoak baizik eta eraman ahal izan ez dituenak. Eta bestetik, bikote gorria, bikote serioa, sendoa.
Barruan, atzera ondo, Fernandez. Iztu eta oraingoan bai, oraingoan eman dio. Eharra eskerkazua. Bai, horixe. Ea oraingoa. Aztoa zartu. Baina tanto lortu du. Beti, jozkero natzeko erreza ingurur eta hortik aizuk erun bidabenak ebatu inbitza. Bai, atzelariaren alde hundia dago, lauan jo edo 8an jo. Hori, claro, 8tik nora ba, Zabaletak bezala edo... Beno, 9. Beste bat egiten badute, txikunduko dute emaitza. Baina, hala ere esan behar da, urruti gelditu direla momentuz behintzat garaipenetik. Bai, lanen je, partiduen... Bai, 50 minutu. 50 minutu. La pilotaka da kopurua, ona baina... Hor da Fernandez, utzi egin dio atzelariari, baztertu egin zaio honi. Oraingoan ez du gozatu iztuetak. Barruan, Ormabikoa, ez da txarra, eraman lehen da biziko botean. Naparrak. Iztueta. Hor da berriz ere. Eta gainera etorre zaio eta azpira. Etorren jago gana da peloti eta zen ega. Bueno, pelota ninja, berro, 10 minutu eta jenti ez topentan deskonforme doinik. Bai, hori izan duguna, Enrique, pixkate aldea hundiegia zeran, markagailua, baino bestela nik uste du gauza politiak ikusi ditugula. Nahiko partida entretenigarria izan dela iruditu zait. Bai, partidua tantadorra ikusten honez baina entretenigarria izan da. Tantadorra ikusten honez gero, tanteoen junda alde hundize, horretzek apur bat itxusitzen da. Bai, eta berehala izango dugu gurekin Unai Mata. Mendu, Unai, zorionak. Bueno, zuek ez dakit, baina guk uste genuena baino, partida errazagoa izan da. Bueno, nire ustez errazagoa markagailuaren aldetik ez, partidu, tanto guztiak oso gorrak izan dira, eta zorionez gure alde hori da. Min egin diozu esker gantxuarekin Zabalera gurutzatutako hietan hor sufritu egin du Fernandezek. Bai, pilota biziak ziren eta gantxoa sartzeko momentuan beraz Zabalera daten zenean kostatzen zitzaion eta gu hartu gara eta hor egin dizkiogu hainbat tanto bai. Gero zuek egiten duzuena da bikote sendoa. Bakoitzak zuen jokoa egiten duzue eta aurkarientzat beti aurkari gogorra zarete. Bai, horrela plantaitu ditu parti guztiak ez, gure jokoa egin eta huts horiek saihestea ez, eta bereiak nire ustez huts gehiago egin dituzte eta gu sendo ibili gara eta horrela lortu partidua aurrera ateratzea. Sendo jokatu beharko duzue finalean ere. Bai, finalean seguraski ez dakit noren aurka jokatuko dugun, baina seguraski bikote oso gorra izango dela eta irazi nahi baldin badugu gure jokoa egin beharko dugu. Jarki, sorte izan. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Aio, Enrique, berak ere garbi dauka finalean bat izan ala beste izan, hemen partida gogorra dagoela. Hori eta euroke pareja hona egiten da, eta lehen esatea egin moduen. Pareja zietza horreitea iroazteko pelotan asko inbida. Baina besti benibik pareja bi honak ikusten joaz. Espinalda Morga Etxebarria eta Etxebarria oso joko honi nabiloin. Galtzuzarra, da ber segurtetan da. Alde batetik pareja hona bareko betze finaleako. Da beste batepe pareja hona urtengo da lapedentot eta partidu hona ikusteko modumengo daila. Horiek izango dira datorren astean, datorren ostegunean, hilaren 23 okerrez banaiz. Emango dizkizuegun, eskainiko dizkizuegun partidak eta gero gogoratu. Urteko azken egunean eskainiko dizkiguzugula partida hauek YouTubetik
eta Euskal Telebistak urrengo gunean zeiniko dizkizuela. Beraz, aukera daukazue, nahi duzuenean partidaik ikusteko. Urrengo zita ezaztu, datorren ostegunean, berriz ere lauterdiaren barruan emakumeak izango ditugu, final aurrekoan, eta binakako final aurrekoa. Eskerrik asko zuen erratagatik, eskerrik asko Enrique. Eskerrik asko, zeu. Eta urrengo batera arte.